Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 100. atala. Etxetik jarraitzen dugu saio egiten eta bide horretan musikarien etxetan sartuko gara saio berezi honetan. Disko kate bat jarriko dugu martxan, non eta 2019 eta 2020ko zenbait disko ezagutzeko aukera izango dugun. Musikariek gustoko duten disko bat aukeratuko dute, eta katea luzatuz joango da protagonista ezberdinen gomendioekin. Zuzeneko kontzertu gabeko garai honetan, azken boladan gurean kaleratu diren diskoak izango dira saio berezi honen zutabe nagusia. Musika bidaia astera doa. Disko kate hau martxan jartzeko, Pelas taldearen 2 diskoak ekarri nahi izan ditut gogora. 2 diskoak 2019an grabatuak eta argitaratuak izan ziren. Uda aurretik AB izeneko lana ikusi zuen argia, irailean berriz DE izenekoa. Musika ulertzeko modu berezi bat aurkezten digu Pelas taldeak. Kantu luzeak egin ditu 2 proiektu hauetarako. Kantu bakoitzak 20 minutu ditu eta kantuetan zehar transizioak eta garapenak handiak dira. Esango nuke musika bidei bat dela honakoa. 2 diskoak bera herriko atala estudioetan grabatuak izan dira, modu analogikoan eta Inigo Irazokiren gidaritzapean. Musika ulertzeko eta bizitzeko beste modu bat dela esango nuke honakoa. Hau da, AB izeneko lana. Hau berriz, DE izenekoa. Biak elkarrekin diseinu ederra biltzen ditun lan ederra. Biniloan ere argitaratutako lana da honakoa. Guztira, diseinu lana ere ederra izan delarik. Esan bezala, hau nere proposamena. Pelas taldearen A, B eta DE diskoak. Gozatu. Kaixo denoi, Unai naiz, Pelas, etxetik, mila esker, kojo, gure 2 diskoak aukeratzeagatikan, guretzako ilusio handia egin digu, zure aukeraketak eta ore bat. Hortaz, orain guri dagokigu 2019-2020ko disko gutxunen artean bat gomendatzea, eta hauxe da aukeratutakoa. Naia Zubeldia eta Manu Matisek aurreko urtean, Lumi izenpean kaleratu zuten diskoa dago. Itzal zikinak CD eta viniloan argitaratua, Muamuaren eskutik, Joanes Buffek nastua, Jonan Ordorikak masterizatua. Eta niretzako oso disko interesantea. Instrumentalizazio aldetikan asko gustatu zitzaidan bere garaian, asko disfrutatzen dut disko hau entzuten. Nahiaren testuek ere zer pentsatua emate dute eta nik uste egun hauetan patxadaz, soseguz, sofan eserita bada hobe entzuteko disko bat. Esango diazute, ia gustokoa duzuen. Eta besterik gabe, mila esker, animo asko egun hauetan eta besarkada handi bat, denoi.
zuzeneanekoak, Lumi taldekoak dira, eta hasteko mil esker Pelas gure diskoa hautatzeagatik. Plazera handia egin digu, ze guk ere plazera handi zentzun dugu zuen disko bikoitza orde eta aintzinekoak ere, baina eta beraz gure aldi orain 2019-2020ko disko baten gomendatzea. Beraz, hau hautatu dugu. Horbel, Baionako talde bat, musika aski berezia egiten dute, ez da hainbeste haitzen Euskal Herrian eta da disko polita dela, bai bisualki, bai belarrientzat. Biziki soinu ederrak dituzte, konposizioak bizinez landuak dira, eta lan fina egiten dute egiazki. Bada berezitasun bat ere, da ez dela antzu perkusiorik, eta egia da soinua asko azkenean loditzen duela manera batetik, beraz. Beraz, gozatu ongi eta zueri orain Horbel beste talde baten gomendatzea. Aio! Aio! Mil esker Naia eta Manu, mil esker Lumiko lagunei gure diskoa aipatzeagatik. Ni Txomi naiz, Horbel taldearen izenean hitz egiten dut. Egia jan lauen artean egin nahi genuen, baina joko arauak errespetatzeko batek hartu bertzuen hitza. Eta urrengo diskoa aipatzeko, aipa genitzakean asko, beste taldekideek aipatu dute Aitor Etxebarria, Alba, Inoren Eroni, baina niri tokatu zait. Eta nik aipatuko dut Fisis versus Nomos, Donostiko taldea, Baionara etorri dena ere jotzera. Eta kriston kontzertua eskaini zuena, diskoa zoragarria da. Eta hori, entzun diskoa, entzun aldion, eta horrek segitzen du. Aio! Egi bihurtu barik orain ohartzen naizen bat galduta dauden zer esango duten pentsatzen duzu lehenbizi ez zaitezkezka burukeriokin klandestinoki ikusten garenez ni hor nau zuregana hurbilduko naiz beti azken berriak kontatzeko ies egin ezinik ditugun arazoak biok konpon ditzagun aldatzeko orain arte izandako jarrera errespetatu beti egingo dugu gure. Hau
Aupa, kaixo, ni Beñat naiz, Physis vs. Homoseko gitarrista eta abeslaria, eta mila esker benetan gure disko aukeratzeagatik, kriston ilusioa egin dit aukeraketa honek, eta, bueno, mila esker ere musika zuzenean kateari, beraien disko kate honengatik, kriston aukera polita delako diskoa berriak entzuteko eta deskubritzeko. Eta nire aukeraketa, nire taldekidekin konsultatu gabe, baina espero dut ondo iruditza beraiei ere, Apalatxeren Egarriz diskoa da. Disko honetan aurkituko ez zuena da, nik behintzat gogoan daukan Apalatxe hori, bere kantu laseiekin eta beraien letra sakonekin, eta, egia esateko soinu aldetik nik uste evoluzio bat eman dela, eta diska honetan baude gitarra eta hotxetaz aparte, bai baxua, bai mandolinak, bai olako gauza bereziak, ematen ditenak abesti bakoitzari beraien tokea. Diskoa Garate Estudioetan grabatu zuten handoainen, Kaki Arkarazoren laguntzarekin, eta gainera Kakik berak diskoan gitarra batzuk eta sartzen ditu. Eta, ez dakit, zer gutxiago, urrengoa eaz aukeratzuten Apalatxekoek, eta plazer bat, mila esker. Ararte. Gobak betiko itxiak, inoiz ez da piztuko aintzinako sua, baseri zaraztuak nor zainduko zaitu orain lamirik gabeko erreka. Basoetan barne noa pentsatzen, bukatuko te diren orain landare, zuaizta loren larrak noren menpe. Kaixo, ni Ariz naiz, Apalatxe musika proiektuko hautsa eta gitarjolea. Eta lehenik eskerrak eman Beñati gure lan aukeratzagatik. Nere proposamena lan oso polita iruditzen zaitelako, oso berezia. Hau lan laburra da, lau abesti betetzen ditu. Eta H-ren azken lana izango zen, Panpin hautsien dantza izenekoa. Hontan aurrekoan bezala Idoiaren pianoak eta aurkitu ditzazkegu, honen konposizioa bai dira. Eta Peru Galbeteren ahotsak, bere gitarrak ere, baina ahotsak aitzen ditugu hainbat abestitan. Lan honetarako ere bateria sartu du, Ilargiren eskuz, eta bibolinak Jordanaren eskuz joan dira. Lan oso berezia iruditu zait, eta oso gustora hitzen duten lan bat. Esan bezala motza da, EP bat da, lau abestiz sortutakoa, baina oso polita. Asik, aberkate hau aurrera doan, eta Idoiak edo H musika proiektuak batek zer aurkitzen duen, aurrera jarritzeko. Animo guztiei eta musika asko aitu eta egin. Nere sustraiak lotzen diren jatorriak, nere sustraiak ume ez tokiak.
MNH. Bueno, eskerrik asko Apalatxeri diskoa gomendatzeagatikan eta Kojori, hau asteagatik. Nire gomendioa izango da ni gara zueken azkeneko diska, Zabortegitik salbatuak. Ander Fernandezen proiektu pertsonala da, laguna da Mikel Azulokoa eta baita Mukurukoa. Eta, berezitasun handia daka diska honek Garbigunetik hartutako piano elektroniko batetik abiatutako kantuak direlako. Eta, kontuan hartuta ere, piano horrek dakan soinu dekadentea eta gero ritmo samplerrak, balsa edo balada edo horrelako ritmoak barnean, ez? Eta horiek erabiltzen ditu. Gero ere badute alako ritmo bat, puntu batean dantzagarriak eta berezia dela, ez dela ohiko musika bat. Anderren lanak orokorrean asko gustatzen zaizkit, laguna izateaz gain eta batez ere hori, ez dela konformatzen gure belarrira ohituta gauden soinu horiekin, ez? Bilaketa hori egiten duela, eta hori da kasua. Eta fisiko ez daukat, ez dagoelako, martxoan argitaratu zuen sarean, orduan mukuru.eusen entzun dezakezute. Eskerrik asko, aio! Udako kantak, gimnasioko gorputzak, eskaparatetan, dena edo non, konpromezu elektoralak, isuri aurreko hitzak, telepitzako pizzak, dena edo non. Kaixo, ni Ander naiz, ni gara zuek. Lehenik eta behin mila esker Idoia Atxeri nire diska aukeratzeagatik. Oraindik ateratzen ari da, diska berria, igandero tema bat. Eta musikate honi jarraipena emanez, nik aukeratu dudan diska, 2019ko diska bada, Mosalen Zaldikatu. Hasieratik harrapatu ninduen diska bat, diska iluna esango nuke, baina ez horregatik argirik gabekoa, geruza ugari dituena, soinuari dagokionez sakona, olako errepikapenekin edo mantra antzeko bat, obsesiboa edo barrenak mugitzeko modukoa. Horixen ere gomendioa, Mosal Zaldikatu. Goza ezazuela.
eskerrik asko Anderreri Mozalen diskue gomendatzearen, eta, bueno, ilusio handize, eta esan biote, muskulotani gara zuek pila guztitate zen proiektu edo, eta oso bertu sentitzen dut zenak, así que placer handize. Eta ni saiatuko naz kategoz egiten, eta jarraituko dut inoren eroniren Iltzarkatore di Perle diskoagaz. Eta, bueno, lau abesti brutales osatuneko disko edar bada, baina egiz esan nik inoren taldien edo zen beste disko gomendatuko neko. Eta orden hau bideoa dele hurbiltzeko iguale ezagutzen ez da bezen jentieri, esan inoren eroidala talde bat niretzat roka egiten dagoela maiuskulakaz. Roka ulertute askatasun espazio bat moduen, zinetan zure mundu propio bat sortu edo, eta hor euren abestizek viaje bat moduen die, nahazte hor jasa, hardcorea eta Mikel Aboa, esango dut, imaginazio handizegaz, pasada bada, zuzenien sortzen da ben giroa, zelako erritmoaren tratamientoa, gitarra soinu increíblie, letra superonak, danak sartetzu viaje batean, eta die zeremonia bat moduen die euren kontzertuek. Venga, aurrengora arte. Kaixo, Borja naiz, inoren erreniren gitarra, eta nire txanda da Moxalen bidez, eskerrik asko anot. Bueno, nik aukeratu dut, Aitor Etxeberriaren Nilisen Part 1, eta asko gustatu zait, diska hau, oso ona da, kriston musikaiekin, oso elegante, punto dramatiko dauka, baina ez dakit oso bizia da era berean, eta, asko gustatu zait. Hoberena izango da entzutea, eta hori egingo dut nik orain. Hau Aitor. Txaldeon, Aitor Etxeberria naz.
Bueno, espero danak ondo egotia hortik. Jupiter Jon eta Maren Alabaken diskoa elegidu dut. Harinako diskoa Jupiter Jonena pila guztia ezten, eta hauia pasada bat irudia ezten. Bai komposizioak eta bai bideoa bai asko guztia ezten. Eta estetikia eta dana. Eta bideo utxen lana bai mirezteko betiko moduen. Eta, diskoaz aparte, barruan badator folleto bat oso interesanti eta oso politxe irudia eztena. Artwork politxegaz, eta esplikazioakaz, eta letrakaz, eta bar, eta, hori, Jupiter Jon eta Maren Alabak. Entzun musikie, erosi alba zuen, eta inoiz baino gehiago, eta zein dudanok. Eskerrik asko, agur. Bardaz geroztik zikilimaro, bere honetan isilik dago. Isilik dago, zikilimaro, isilik dago, zikilimaro. Aupa, ze moduz, ni aidatorrez naiz Jupiter Joneko bateri jolea, eta hemen nago disko bat gomendatzeko, eta lehenengo eskerrik asko Aitor Etxeberriari, gu gomendatzeagatik, beraz hemen nago ni, eta gomendatu nahi dudan diska Ibon Errejerena da, hemen dago, Hil zara ditzen da, eta, diska erosi nuen bere egindako zuzeneko batean, eta egun horretan, kontzertu horretan pentsatu nuena izan zen, Ibon zela Euskal Herriko gure Jack Brel partikularra. Berak entzuten badu hau, suposatu dut entzungo duela, eskuak burura eramango ditu, baina hori izan zen ere pentsamendua. Eta, diska asko gustatu zait, oso diska gordina da, bakarrik ahotsarekin grabatuta eta oso ausarta. Eta, espero dut gustatzea. Haupa ekipo, zaindu. Berritu dira herri mina ahotsak, euria eraitsi dira benak. Entzule isia ezi erdoia belararroa leio gardena osetxia latza diosa lutza horma gardenak malda guztia bazteristuak atxeden hotza egi maiztua.
Apa, kaixo, ni Ibon Errege naiz, eta eskerrik asko musika zuzeneani, eta Aida eta Jupiter Joni nire diskoa aukeratzagatik, eta gurpil zorontan sartzagatik. Aritu naiz etxean biratzen ze lan aukeratu, eta azken aspaldiantan lortu ditudan kaseten artean daude gauza oso interesgarriak, baina geratuko naiz Enrique Hurtado musikariak pasan urtean argitaraztu zituen 2 kasetetako batekin. Lehenengoa Burgoseko Kristalmini izeneko zigioan argitaratu zuen, eta bere ez izena orduan Asunak izan zen, berak erabiltzen dituen 2 ez izenetako bat. Eta aukeratu dudana da bigarrena, bai? Eclectic Reactions izeneko zigioan atera duen Splita. Bai? Splita da, baina bera agertzen da 2 aldeetan. Alde batean Asunak izenpean ere, eta beste aldean Bazterrak izenarekin agertzen da. Bietan erabiltzen du, bere ohiko eran erabiltzen du berak propios sortzen dituen software digitalak, bai? Bera esan dezakegu dela luthier bat, 21. mendeko luthierra, sortzen ditu musika tresnak, baina ez dira fisikoak baizik eta digitalak, bai? Horrekin utziko zaituzte. Goazen entzutera, Bazterraken aldea entzungo dugu. Eta oneraino iritsi da gure musika katea. Mahai gainean 13 musika proposamen jarri ditugu, baina Euskal Herrian 100 dira urtero argitaratzen diren disko berriak. Honakoa, une egoki izan daiteke disko horiek hartu eta hautsak entzeko, bai eta proposamen berriak ezagutzeko ere. Sakatu play eta gozatu gaur egun egiten den musikarekin. Hau, musika zuzenean da.